Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakitula jainko bizantzua, eta gure pekatuak bakarri eraman izala betiko bizitzara. Egin bezagun otoioz, hoi jainko, zugan uste ono dutenen babesa zeraman, zugare ez da ezer sarturik, ezer sarturik, erakuste zen duzu zure erruki handia, zukidari eta erakuste zitugula, zuhurtasunez balia gaitezen lurreko gauzez, eta orain txorenik betiko ondasuna itxatxik bizi gaitezen, zure Sena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure Divina Espiritu Santuarekin batean, jainko garrera bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik, egun haietan Moisesek jainkoaren oiai txabola hartu eta txabolak egitik kanpora urruti landatu zuen eta batzar txabola ezabezion izen. Horrela, jaunarekin edo nahi zuen guztiak txabolak egitik kanpora atera behar zuen batzar txabola bateko. Moises batzar txabola bateko ateratzen zenean, herri osoa altxatzen zen, eta bakoitza zutik egoten bere txabolako batean, Moisesi begira, ura batzar txabolan sartu baten. Moises han sartzen zenean, lainozko abea jaisten zen, eta txabolaren batean egitzen, eta jaunak Moisesekin hitz egiten zuen. Herri osoak ikusten zuen lainozko abea, txabolako batean egitua, eta zotik jartzen ziren, eta bakoitza bere txabolako batean hausnez hartzen zen. Jaunak aurpegiz aurpegi hitz egiten zuen Moisesekin, gizon batek bere lagunekin bezala. Gero Moises txabolategira itzultzen zen, baina Josue Moisesen zerbitzuari gaztea, Nunen semea, ez zen batzar txabola barrutik ateratzen. Moisesek jaunaren izenari dei egin zion, eta jaunak aurretik igarotzean honela oio egin zuen. Jauna, jangoiko erruki txupeta bihotzuera, asarrerako nagi, errukian aberats eta leial, bere errukia milagarren belaunaldireino gordetzen duena, eta pekatua, okerra eta geiztakeria barkatzen. Ez ordea, ordaini gabe uzten, baizik eta gurasoen geiztakeria semeetan zigortzen duena, eta semeen semeetan hirugarren eta laugarren belaunaldireino. Moisesek berehala lurreraino makurturik auspez gurtu zuen esanez. Jauna, zure begietan ederra arkitu baldin badut, ibil zaitez gure artean. Herri hau lepa gogorra bada ere, barka gure geiztakeriak eta pekatuak eta arga itzazu zuretzat. Moises 40 egun eta 40 gau egon zen jaunarekin, ogirik jan eta urik edan gabe, eta elkargoaren hitzak idatzi zituen arrosatan 10 aginduak, jaunak esana. Erantzun saldoan, errukio da jauna eta kupibera. Errukio da jauna eta kupibera. Jaunak egitza zuzenak ditu egiten, zapaldu guztiei beren abile itzultzen. Errukio da jauna eta kupibera. Erakutsi zion bere bidea Moisesi, berak eginak Israel seme guztiei. Errukio da jauna eta kupibera.
jaun zuekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesus, jendea utzirik, etxera joan zen, ikasleak hurbildu zitzaizkion esanez, argi ezaiguzu sorko irakaren parabola. Jesusek erantzun zien, hazi ona ereiten duena gizonaren semea da. Soroa mundua, hazi ona erreinuko semeak dira. Iraka berriz gaiztoaren umeak, ereinduen etxaila deabrua da. Uzta munduaren azkena, eta uzta biltzaileak gaindiruak. Beraz, iraka bildu eta sutan erretzen den bezala, hala izango da munduaren azkenean. Gizonaren semeak bialiko ditu bere aingeruak, eta hauek bilduko dituzte, haren erreinutik, erorbide izan diren guztiak eta gaizkile guztiak. Eta sun labera botako dituzte, han izango da negarra eta hortz karraska. Orduan zintzoek eguzkiak bezala argi egingo dute, beren aitaren erreinuan, belarri duenak entzun bezala. Jaunak esana. Lehenengo irakurgaian, Exodo liburuko irakurgaian, entzun dugu Moisesek nola aipatzen duen jainkoikoaren errealitate bat, edo beki esan bi. Lehenengoa, eta hori esan genezake gauza ezinbestekoa degula, jainkoikoa justoa dela. Da, jainkoikoak esan genezake ondi egindakoak saritu egiten ditu eta gaizki egindakoak zigortu. Nola baitere, baina Moisesek oso modu ederrean esaten du. Eta guainekan itunzarrean daude. Pentsatu dugu orain diren ez dela jatu Jesus, ez dituztela entzun Jesusek erakutsitako errukiaren paraloak, Jesusek erakutsitako guztia, berak transmititutako jainkoikoaren errukia, horietan entzun aurretik ere, Moisesek esaten du, edo jainkoikoari odultza egiten dio esanez, errukitsua zela, eta gurasoek ongi egiten dituztena, eta zure errukia miliagarren belaunaldiraino gordetzen duzu. Ordea, gaizki egindakoak 3 edo 4 belaunalditan bakarra. Honekin, garbi utzi nahi dugu Moisesek, berak ulertzen duela jainkoikoaren justizia batez ere errukitsua dela. Hau da, ez dela halako justizia hotz bat, eta esateko modun zigortzeko beti prest edo desiotan bezala dagoena, baizik eta bere benetako borondatea barkatzea eta saritzea dela. Hoxe da, Moisesetan hartu dezakegun errealitate hori eta lehen esan dela bezala, Jesusen erakutsiak aditu horretik, jaitun zarrean, eta gero Jesusek erakutsitakoakin, oraindikan hartu da delituko ziren. Jesusek jainkoikoari aita deitzen baitio. Jesusek erakusten baitigu zenbaterainokoa den jainkoikoaren errukia, eta horiekenak dira gauz batzuk guk beti bihotzean gordeta edukiak ditugunak. Horiekin Jesusek bizitzeko pakea, lasaitasuna transmititu nahi baitigu. Eta evangelioan agertu zaigu parabola baten adierazpen azalpena. Eskatzen diote bere ikasleek azaltzeko ereilearen parabola. Ereile batek hazia botatzen du lurrean eta gero beste batek iraka eta modu honetan halako zaitasunak, baina gero bereizi egiten dituztena ereileak belar onak eta txarrak eta horiekenak. Baita ere gogora ekartzen dugu Jesusek juizio hau hori, esan genezake jainkoikoa justoa dela. Baina ez ikara transmititzeko, baizik eta erantzukizuna nola baitere guri ulertarazteko. Gero bere parabola guztiekin, esan genezake beti testu inguru horretan, ez dezakegu parabola bat hartu, eta beste
kontra edo beste modu ezberdinean egiten ditu, baizik eta beti testu inguruan nolabait ere ulertu behar ditugu parabolak. Horregatik, Jesusek gogorazten digu Moisesen bezala jatorikoa justoa dela. Baina ez du nahi guk justizi horren aurrean ikara senti dezakula, baizik eta lasaitasun handi bat. Maite gaituen aita baterako jatorikoa, errukitsua dela, gaizki egiten duguna beti barkatzeko prest dagoena. Baina horrek ez du esan nahi, ongi dagoenik gauza txarrak edo justuak egitea, baizik eta jatorikoak bihotzean beti guri barkatzeko eta gu berriz ere onartzeko prest dagoena jakitea. Eskatzen dugu bada, Jesusi berak erakutsi eta ulertarazten izan digun jatorikoaren erroki hori beti bihotzean senti dezakula. Eta egin ditzago orain gure eskakiak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki sufritzen ari diren guztien alde jatorikoak indarra eman dezaien eska dezakegu Jaunari. Eta gure itakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuak bereziki Josefina Benasain, Pontxo Sestorain, Lorea Sakastilitza, Maria Dolores eta Patxiku Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eska dezakegu Jaunari. Entzuna eta honako dutzez egiten dizkizut eskakiak Jesukristo Jaunaren bitartez. Senideok egin dezagun odol guztiok batean Eliza osoaren oparia jatorikoari eskaintzerakoan. Jainko Jauna, itur zaharreko opari guztiak bere ekarri dituzte burutzeko opari bakarrean. Onar ezazu eta santu egin, zure sarbitzakion eskaintza, abelena berekatu zegoen bezala, eta bakoitzak zu goresteko eskaintzen duena, guztien salbamenerako izan dadila Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jatoriko gure Jaunari. Egokia bai eta zuzen onak eta beti zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz santu jatorikoa guztidun beti ekurri. Ez duzu gure gorestu beharrik, baina zure doaian ego zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri egitza handia gotzen, baina bai gure salbamena ematen Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Horregatik, haingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez bete
Abari jauna eta santutasun guztian iturri. Santu elizkizu bada, hogeita hauek zu espiritu entxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin zen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzen zikoela, ogiatu eta eskerrak amezatuko zuen eta bere ikasleek nazien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok kontatik, hau ere gorputza data zuentzat ematu dena. Afalago berdin gabizakurik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleek nazien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok kontatik, hau ere odolaren gabiza data, itun berri eta betiko bareko ola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire berri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semenaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren gabiza eskaintzen dizkizutu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako, eta apanik eskatzen duzugu Kristoren gorputz-odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazun behitasun sora Frantzisko gure santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna izteko itxaropenean bat iran gure sendeak eta hildako guztiak. Bereziki, Josefina Beresain, Pontxo Sestodain, Lorea Sagastibetza, Maria Dolores eta Patxiku, harritzazu zure ortegiaren erditan, errukizak izkitu arren, guk guztiok betiko bizitza egitxin ezagun, jangoikoaren ama Maria Doatxoarekin, San Jose, Ezekiarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure aniskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzago Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko apostolu hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta izan guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutsiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeru gutazteana, santu izan egin zure izena. Etor egin zure errua, egiten zure naia zerua bezala horrean. Emaiten zidor dokumentako magia, bakatu gure zorrak, guk ere zure zure hartatzen dut zero. Eta ez nore batean, baina atera gintzazu jauna, gaitz guztietatik. Emai guzu bakea gure gunotan, zure errukiaren eskartakatik garri bizirik ezen eta eskuatik sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, bakea ikusten dizuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizitza gizaldi eta gizaldietan, jauna bakea beti zuekin. Eta eskurik ematea, emaiozu bakea. Hangoiko dutxa, zuretzen duzu. Ona hemen, hangoiko dutxa, ona munduko bekatuak entzen duena zure